Ramon Gonzalo García 47 urteko errioxarra da Nafarroako Unibertsitate Publikoko errektore berria. Telekomunikazio ingeniaritzan doktorea da unibertsitate honetan. Ingeniaritza elektriko, elektroniko eta komunikazio departamentuko seinalearen teoriaren eta komunikazioen katedraduna da eta aurreko errektoretza taldean parte hartu du. Talde horretan ikerketa errektore ordea izan zen. Maiatzean gehiengoa zuela hautatu zuten eta ekainaren 14an hartu zuen kargua. Gaur, zuzentzen duen erakundearentzat dituen proiektuak ezagutuko ditugu. Ongi etorri Teknopolisera. Mila esker. Politikariei 100 egun ematen zaizkie emaitzak eskatu baino lehen. Ez dizugu konturik eskatuko elkarrizketa honetan, baina zenbat egun daramazu karguan? 7 hilabete inguru. 100 egun baino gehiago, ezta? Bai, zertxobait gehiago, ia 200. Karguan sartu zinenean proiektu handiak izango zenituen, plan bat. El plan, así los grandes proyectos, ¿no? Dentro de Beno, 4 urte hauetarako planteatzen ditugun proiektu handietan lehena pertsonetan oinarritzen da. Unibertsitateko langilei dagokien guztia berregituratu nahi dugu. la parte del personal de la universidad. Hori da plana. Hori da pertsonen zatiari dagokion plana. Daukagun beste proiektu handi bat da eraldaketa digitala egitea. Gero bada beste alderdi garrantzitsu bat. Hainbat urterako hitzarmena, unibertsitatearen finantzaketarena. Hori ere garrantzitsua da. Hori oso garrantzitsua da. Guk hitzarmen bat dugu Nafarroako gobernuarekin, 2020an iraungiko dena. Eta orain, haiekin lanean hasi behar dugu unibertsitatea finantzatzeko hitzarmen berri bat garatzeko. Zenbatekoa beti baita garrantzitsua, ezta? Eta batez ere, egonkortasuna. Zu Nafarroako Unibertsitate Publikoan ikasi duen lehen errektorea zara. Horrek beste ikuspegi bat emango dizu. Beno, unibertsitatea hasieratik bizi izan dut. Hau lurrezko eremu bat baino etzenetik. Duela zenbat urte? Hasi nintzen 90ean. Nafarroako Unibertsitate Publikoa 1997an sortu zen Nafarroako gobernuaren ekimenez. Handik 2 urtera, 1999an hasi ziren eskolak Elsarion. Irakasleen hasierako plantilla 53 plazakoa zen. Lehenengo ikasleak 1500. 30 urte geroago, Nafarroako Unibertsitate Publikoa hazi eginda, bai zifretan, bai espazioan. Iruñean 2 kampus ditu, Arrosadiako kampusa eta Osasun Zientzietako kampusa, eta Tuteran beste bat. Bertan daude unibertsitateko 6 fakultateak eta eskola teknikoak. Kampus horietan 8.000 ikasle baino gehiago daude. 934 langileek osatzen dute irakasleria eta beste 485 administrazio eta zerbitzuetako plantilla. Kargua hartzeko hitzaldian esan zenuen unibertsitaterako zuen proiektua asmo handikoa, baina errealista zela. Zer esan nahi du horrek, asmo handikoa baina errealista? Erakunde bat aldatzea oso konplexua da, eta alde horretatik anbizio handikoa da. Hau da, gure langile egituraren azterketa egitea garaietara egokitzeko oso asmo handikoa da. Oso unibertsitate txikia gara, jendeari azaltzeko adinakoa zer egiten dugun eta zergatik egiten dugun. Eta era berean, erabaki desberdinak hartzeko adinakoa ere bai, departamentu batean eta bestean, beharren arabera. Kasuz kasu aztertu behar da. Bai, eta nik uste dut horrelako gauzak egin ditzakegula eta hobeto egokitu gaitezkeela. Askotan aipatu duzu unibertsitate txiki bat dela. Estatuko txikiena, oker nago? Beno, ikasle kopuruan 4. txikiena da. Kasu honetan tamainak badu eraginik ezta, garatuko diren politiketan, proposamenetan.
Horrek eta unibertsitateko gaztetasunak ere eragina dute. Urte asko dituen unibertsitate bat duzunean dinamika aldatzea asko kostatzen da batzuetan. Guk gaztetxoagoak garenez aldatzeko eta hobeto egokitzeko gaitasuna dugu. 21. mendeko unibertsitate bat egiteko. Abantaila bat azken finean. Baina desabantailak ere baditugu, hala nola masa kritikoa txikiagoa izatea. Hau da, unibertsitateari laguntzeko gure zerbitzuak, adibidez. Europako proiektuei laguntzeko zerbitzua. Txikiagoak garenez, Europako proiektu gutxiago ditugu, eta laguntza ona emango duen zerbitzua sortzea askoz gehiago kostatzen zaigu zerbitzu hori behar duten ikertzaile asko izango bagenitu baino, ezta? Gure abantailak ditugu, baina eragozpenak ere baditugu. Abantaila horiei etekina atera behar diegu. Nafarroako Unibertsitate Publikoak ateak zabaldu zituen 5 titulurekin, 3 goi titulazioko eta 2 erdi titulazioko. Gaur egun 25 gradu eta 6 gradu bikoitz ematen ditu, eta titulu propioak, doktorego programak eta espezializazio graduak ere baditu. Ikasturte honetan irakasle ikasketa gradu bikoitza estreinatu du eta baita beste 3 gradu berri ere. Horien artean aipatzekoa, medikuntzakoa. Nafarroako Unibertsitate Publikoan gainditu gabeko irakasgaia zen. Beno, gainditu gabeko irakasgai asko genituen. Adibidez, unibertsitate txikiena ginelako gradu eskaintzan. Duela 2 urte arte, gradu gutxien eskaintzen zituen Espainiako Unibertsitatea ginen. Iaz 4 gradu berri atera genituen. Aurten beste 3 gradu berri ditugu, guztira 7 azken 2 urteotan, eta beraz, hazi egin gara. Medikuntza hazi den beste arlo bat da. Eta balio simbolikoa du. Hala da, baina gainditu gabeko irakasgai bat zela esatea gehiegizkoa iruditzen zait. Medikuntza zen Nafarroak behar duen beste aukera bat. Eskaintza publikoa. Bai, hain zuzen ez baita bakarrik medikuntzan izango ditugun ikasle berrien kopurua aipatu behar. Kontuan izan behar da, osasun ekosistema askoz indartsuago bat sortuko dugula. Hau da, ikasleak izango ditugun ekosistema bat sortuko dugu, eta doktoretza tesiak egingo ditugu bertan. Lehen mailako ospitaleetako medikuek ikasle horiekin elkarreraginean jarduna ahal izango dute. Gero, osasun laguntzari aplikatuko zaizkion garapen berriak egina ahal izango dituzte. Nire ustez garrantzitsua den aztegi bat sortuko duzu. Unibertsitateko estatutuek ikasketak euskaraz jaso eta eskaintzeko eskubidea onartzen dute. Ze plan duzu arlo horretan? Hizkuntza plangintzaren arloko zuzendari bat dugu, eta haren helburu nagusietako bat da euskararen aldeko lan guztia. Evoluzionatuz goaz noski, irakasleak erakartzeko daukagun gaitasunak uzten digun erritmoan. Gaur egun, gure irakaskuntzaren 22 baino zertxobait gehiago dugu euskaraz. Alde horretan aurrera egiten jarraitzen da asmoa. Ikasleen eskaeraren arabera eta behar horri aurre egina ahal izango dioten irakasleak lortzeko ahalmenaren arabera. Egia da azken urteotan gehiago ari garela hazten, erudutik datozen doktoretza tesiak amaitu dituen jendea aurkitzen ari garelako eta horiek sisteman sartzea errazagoa da. Unibertsitatean sartzea. Duela 15 urte hau konplexuagoa zen. Ikerketa da Nafarroako Unibertsitate Publikoaren erronka nagusietako bat. 100 ikerketa talde baino gehiago ditu eta 1100 ikertzaile inguru ari dira lanean. Unibertsitateko egungo politikak ikerketa institutuen bidez bideratzen du ikerketa. Gaur egun, 6 ikerketa institutu ditu hainbat arlotan. Ikerketa institutuak sortu ditugu. Ikerkuntzaren 195 inguru institutu horietan egiten da. Eta gure estrategia guztia ikerketa institutu horien garapenean oinarritzen saiatzen ari da. Horrek, jakina, unibertsitatean dinamikak aldatzea eskatu du, eta pixkanaka lortzen ari gara. Nafarroa, Madrilekin batera, Espainiako eskualderik lehiakorrena da. Unibertsitateak zerikusi handia izango du emaitza horrekin, ezta?
5.000 graduatu baino gehiago ditugu unibertsitatean. Jakina, nik uste dut industria asko dagoela Nafarroan, baina industria hori ere mantendu egin dela, eta industriak Nafarroara etortzen jarraitzen duela. Unibertsitateak zerikusia handia izango du horretan. Nik uste dut unibertsitateek zeregin garrantzitsua dutela eskualdeko garapen ekonomikoaren eragile gisa. Beti hitz egiten da unibertsitate enpresa harremanaz, baina zuek urrats bat gehiago egin duzue, Farus planarekin, unibertsitatea gizartearekin lotzeko planarekin. Zein dira plan horren helburuak? Ahí lo que queremos de alguna manera es vincular a esas empresas. Hor nolabait enpresak eta erakundeak Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin lotu nahi ditugu. Gu haiekin lanean ari gara, lankidetza estuan ari gara. Eta haiek gurekin lanean ari dira, lankidetza estuan. Hala, bi aldeek, erakundeek eta unibertsitateak, egiten ari garen lan komun hori aintzatetsi behar dugu eskualdearen garapena indartzeko. Jendea ohartu dadin unibertsitatean inbertitzea onuragarria dela eskualdea garatzeko, funtsezkoa dela. Gure asmoa alderdi horri gogor ekitea da. Nafarroak ikustea unibertsitatearen alde egiten duen apustua onura bat dela gizartearentzat. Unibertsitateak 30 urte bete ditu. Nola irudikatzen duzu beste 30 urte barru? Eutsi egin behar dio unibertsitate izaeraren esentziari eta bere helburuen esentziari. Baina egia da alderdi guztietatik asko egokitu behar dugula 21. mendera. Nik gehiago pentsatzen ari naiz, 30 urte barruko unibertsitatean non zenbait aldaketa finkatuta izango ditugun, baina ez naiz pentsatzen ari 2 urte barru 10 gradu gehiago ditudala, unibertsitatera gradu gehien ekarri dituen errektorea naizela. Pixka bat gehiago, ez da? Horregatik esan dut lehen, anbizio handikoa zela gure plana. Gure asmoa etorkizuneko unibertsitatearentzat oinarri sendoak sortzea baita. Eguneko kontuekin hasi gara eta 30 urte aurrera joan gara. 30 urte asko. Eskerrik asko, arretarengatik. Plazer bat.